udaberrira, koloreak, alaitasunak, pozak, poliki aldatzen ditazenean, hori egokitu da nire egun honetan. Benetan eskertua. Eta bukatzeko, zer esan? Saria, inauteriak dauden bezala ikustea da. Beste garai ezagutu ditugu, eta gaur egun plaza betea, hemen nire aurrean aurrez beterik, dantzak ere jende asko egiten, eta bete-betean dago inauteria, hori da benetako poza. Baina esan da bezala, saria gu guztiona da. Ordu dena batera, gora inauteriak, gora lezo, eta gora trakujalea.